Kaixo guztioi, bideo honetan jarraitzen dugu logaritmoekin, hirugarren bideoa, eta ikusiko dugu zer gertatzen den argumentuan erroak, bai karratua, kubikoak edo horremotakoak agertzen direnean. Jarraituko ditugu gure bi propietateak erabiltzen, bai lortzeko logaritmoaren emaitza. Gora ekarri behar dugu erroek daukaten propietate bat. Hau da, imaginatu hau. Vale? Jarraitut hiru erro ezberdin eta ikusiko dugu zelan idatzen ditugun. Erro karratu bi, baita ere idatzi daiteke horrela. Bi ber bat zati bi. Vale, hemen jarri dugun zenbakia, hemen jartzen dugun zenbakia, hemen agertzen denaren berdina da. Osa, azkenean jartzen dugu bat zati hemen agertzen den zenbakia. Beraz, logika hori jarraituz, errokekin baita hemen idatzi genezake bat zati, eta orain hemen hiru agertzen den, hemen hiru jarri barko geruke. A ber, zelan geratuko zen? Bai, hiru bat hemen. Ados. Ze gertatzen da urrengo honeta, bale? Alde batetik daukagu bi ber bi, eta gero hemen daukagu hiru hau zatitzera joango dena, bale? Orain daukagu bi ber, bale? Badakigu hiru hemen egongo dela, baina orain ez dugu hau jartzen, ez dugu bat jartzen, bi bat daukagulako da. Orduan izango zen, bi ber, bi zati hiru. Hau da, erroen propietateak, hirugarren debeatzen edo bigarren debeatzen ikasten direnak, eta oso erabilgarriak izango dira logaritmoen hemen barruan lortzeko zergaitik. Gure helburua izango delako, hau badiraztea biren berreketa bezala. Eta hemen ikusten dugunez, daukagu bi ber, bat zati bi, bi ber, bat zati hiru, bi ber, bi zati hiru. Beraz, oso garrantzitsua izango da, erroak berreketetan bihurtzea eta hori jakitea. Behin hori azalduta, gure logaritmoa, bi oinarrian daukana, idatzi dezaket horrela, bi ber, bat zati bi. Eta behin hori egin duanean, borratuko dut aurretik idatzitakoak, bale? Behin hau daukagunean, hasi gaitezke gure propietateak erabiltzen. Hain zuzen erabiliko duguna da bigarrena, zergaitik gure hemen daukagun berretzailea kanporaterako dugulako. Orduan, kanporateratzen dugunez, bale? Atera duguna kanpora da bat zati bi kanporateratzen dugu, beraz horrela gertatzen zaigu. Bat zati bi bider logaritmo. Bi eta argumentu barruan bi. Orain, konturatuko zaretenez, erabiltzen dugun propietate izango da berez ere lehenengoa, beti bezala, bai? Eta orduan, ja lortu dugu, esatea, hau bat balio duela, eta hortaz, hau izango dela. Bat zati bi, bider bat. Hau da, bat zati bi. Eta hau, izango zen, emaitza. Orain dugu bat, pizkatxo bat zailagoa dena, bale, jarriko dugu logaritmo oinarrian hiru, eta ben barruan jarriko dugu erro kubiko bederatzi. Alde batetik, lehenik eta behin erroak enduko dugu, jarriko dugu horrela. Erroak enduko dugu. Logaritmo hiru, eta geratzen zaigu bederatzi ber bat zati hiru. Baina gure helburua da hau izatea honen berdina. Eta kasu honetan ez daukagu, baina dakigunez bederatzi hiru ber bi da, ez da? Hiru bider hiru. Zelan geratuko zaigu hau? Egiten dugu. Idazten dugu logaritmo hiru, eta orain bederatzi idatzi beharren jartzen dugu hiru ber bi. Ezta? Hau izango zen. Baina daukagu baita ere ber bat zati hiru. Bat zati hiru hori horrela geratzen da. Hiru ber bi zati hiru. Hasi zaitezkete. Erroak kentzen edo zuzenean beste aukera bat zen bederatzi hau idaztea hiru ber bi bezala eta propietateak aplikatuz hiru ber bi, hiru hau kentzerakoan bihurtuko zen hiru ber bi zati hiru. Bi bideetatik emetik hasita edo errotik hasita bietan heltzen gara bide berdinera. Helmuga berdinera, parkatu. Eta orain, gorriz ez, parkatu, urdinez idatziko dugu. Behin hau daukagunean, erabiltzen dugu gure propietateak, lehenik eta behin bigarren propietatea, eta berretzailea kanpora ateratzerakoan gertatzen zaigu bi ber hiru, bider logaritmo hiru eta hiru argumentuan. Argumentuan eta oinarrian berdina dagoenez, idazten dugu bi ber bi zati hiru, bider bat aurrekoan bezala, eta maitza izango zen bi zati hiru. Beraz, gogoratu, erroak eta agertzen direnean, maitzetan zatikiak agertzen zaizkigu.